Zoritxarra. Izen hemen gerniken Lumon ganera. Hemen Lumon joan ginen hemeretzi diegaz, da antxe pasa genuen Karkaban sartun de. Hane bombardeoa. Da han egon zen 8:00 arte, gabeko 8:00 arte. Da gero bajatu ginen Gernikera, da Gernika egon zan dana zuten, dana hane refugia, Santa Mariako refugioan izien hainbeste. Ez dut eta erreztasun handiz ere, hau bai. Eraso, bai. Da, gero, bajatu ginen Gernikera, eta, claro, ni bakarrik, etxekoa, ez nekien izan zen, gure etxia zuten onzan, erreta, zuten, eta nire amak esate ban, giltze bortilloan da etxerik ez, ez genuen etxeria, etxe erreta daba. La tierra abajo, el cielo arriba y la tierra abajo. Ba, ez ez gira, barrearik gelditu ginen, ze barik. Baina gure ama hasi zan valienti eta atera zuzen atera dan hori, aurrera. 9 hilabete inguru zituen eta bere amarekin Asun, gure amama Asun, eta bere izebarekin, gure izeba Marirekin Santander aldera joan ziren. Eta Santander gero ja, erortzear, zegoelarik, ja uztailak 6an, hor itsasontzi baten, Bordele aldera joan ziren eta hortik, Angersen bukatu zuten, hor egon ziren hilabete batzuk Angersen. A nosotros nos tocó vivir en Argelé, con mi madre y mis tres hermanos, mis dos hermanos. Y a mi padre le mandaron a Perpiñán. Mi padre era militar profesional y él luchó y defendió lo que constitucionalmente había pedido el pueblo, que era una república. Mi padre pertenecía al Partido Comunista de España desde el año 1935, antes de que empezara la guerra. Entonces el secretariado que evacuó a la Unión Soviética, pues lo reclamó como persona que tenía un peligro, porque a mi padre, y junto con otros compañeros, le hicieron, sin estar presente, un juicio sumarísimo y a mi padre le pusieron 3 penas de muerte. Sobo. Bai. Handik ikusi nuen Santanderreko maketa. Santander egon zan, frankiste itsasontziegaz, gerra, godako gerragaz, bata zan Kanarias, uste dut. Bueno, gero Santanderretik, itsasontzi ingles baten, Bordelera. Bordeletik han pentseuen guretzako toki egongo dala. Baina esan egon, da orduen jarraitu ginen Nantesera, Nantes. Nantesetik trenez Bretañara, Bretaña, Frantziako Bretaña, Brest, euken izena. Da han egon gara urte bi pasaute. Eskola eta hor. Eta nun egon zineten hortan, Ziburu? Ziburun, bai, aitxen familiako bat, Eta zenbat denbora bertan? Hoxe fijo ez dakit, baina asko ez genuen ingo, ze gero handik etorri ginen, Makinako bazarri bati. Bai. Bai, zenbat denbora, ez dakit, urte bete ala gitxiago. Bai. Mi padre se llamaba Víctor, vivía en Portugalete y salió desde Santurce, en El Habana, y mi madre, Inés. Salió desde Gijón, porque era de Asturias. De Santander a Francia. Estuvimos allá en el sur de Francia y bueno, allá también cogimos la epidemia de la sarampión. Nos trataron muy bien en los campos de refugiados. Pero mi padre quedó en Bilbao. Y no teníamos contacto. Que ya, yo a mi padre no lo vi, casi lo vine a conocer en Buenos Aires, porque volvimos, estuvimos un tiempo entre Bilbao, Lezama, en fin, repartido, y cuando tenía 10 años, mi padre lo reclamó, como era en aquella época, cambiándose de nombre, en fin, porque las cartas eran requisadas, todo. Y nos fuimos en barco de Bilbao a Buenos Aires. En Buenos Aires lo esperaba mi padre. Y después atravesamos la tremenda cordillera de los Andes, que entonces no existía el túnel del Cristo Redentor por arriba, que era hasta peligroso. Primero nos fuimos en tren, recuerdo, en tren hasta Mendoza. Hasta Mendoza. Y de Mendoza atravesamos la cordillera y llegamos a Santiago de Chile, con mi padre ya. El último barco que salía para la Unión Soviética, que se llamaba María Ulianova. María Ulianova me parece que era la mujer de Lenin. Y entonces, bueno, pues salimos en el barco este y en el campo de concentración, pues allí pues, las casas eran de madera, literas de madera también, y paja, encima, en vez de colchón, paja, y las almohadas también de paja. Llegamos a la ciudad de Leningrado. Allí nos recibía un traductor y nos tocaban un paso doble español y banderas republicanas, y los pioneros los querían. Claro, mi padre estaba trabajando en una fábrica de camiones y claro, nosotros le dimos la dirección de donde estaba y nos montaron en unos autobuses y fuimos a parar a donde vivía él. ¿Qué os puedo yo decir? Llamar a la puerta y apareció mi padre. Supongo que sea un momento. Eso no se puede contar. Eso hay que vivirlo. Y cuando el frente apareció por la zona de Amurrio, les bombardearon la casa. Entonces Salieron todos para Vizcaya y la abuela solamente pudo conservar un cuchillo. Lo único que se llevó del caserío fue un cuchillo, que estaba haciendo la comida cuando reventaron todo y tuvieron que salir corriendo. Y realmente en casa no se ha hablado. Egon ziren Parisen. Da ni ja joateko nire aitek esan zu Euskal Herrira. Nire amari. Da ni jaio nintzen Euskal Herrixen, da nire aita Parisen, baina ni Euskal Herrixen jaio nintzen, Bidarten. Iparraldean. Da nire aitek eduki ban gauza bat, euskeraz. Euskeraz. Da euskeraz egin bizue, eta euskeraz egin bizue, eta euskeraz. Handizen, egon ginen, Bai. Erderaz egiten gendun, txaku txiki bet. Bai, multiek. Ah, bai. Nire etxien be bai, eh? Bai. Nik be bai. Eta Elai Alai taldea sortu zuen hemen, nire aitilek. Gerniken, hango Elai Alai be existitzen da eta Portugaleteko Elai Alai, baina aitilek, ez dakit, 27an edo 26an edo antolatu zuen. Seme alabak edo holan deitzen zieten, gure edade zen guztiek, bera prest zegoela iparraldera eramateko. Orduan nola egin zuten, Santurtzitik barkuen, eta asko, pilo bat hartu zuten. Grupoa gurea da bela, atzera sortu. Da, claro, ni ez izan zan beti. Ez, hango akademien betean ibiltzen, da orduen izan zen segundako. Neba gaztie, da, ekarri, datozela. Bai. Javier, Da, bai. Gero, gu joan ginen hiru. 31 urte. Jaiotzen jatzu? Bai. Ez duzu, ama, eixa jea. 31 urte zela bota, errematari. Eta badakizu zegaitik, batzokiko idazlari zelako. Zer pekatu, eh? Jaulkikiak izan ziren Kataluniara. Katalunia aldearetan nondino bazegoan nazionalen edo republikaren, azpian nondino. Eta orduan, sartu ebezan, bardino Espainia aldera, ondino zera republika zegoelako Katalunian. Eta esaten eban, zelan erabiltzen ebezan, udako uztak batzeko eta, zeo zer egiteko, lan egiteko, eta oso ondo portatu zirela katalanek beraiekin. Ez frantsesek, frantsesak oso txarto jokatu ziren beraiekin. Behingoan bota ebezan, zera Kataluniara. Bueltatu zirenien, ez zen jakin nora helduko ziren. Orduan, heldu ziren tia eta ama Hondarribira, baina inork ez zekien han zeuziela. Orduan, neskame batek itzitzien dirue, telegrama bat ipintzeko eta itzitzeko horrela juteko Arabile. Nire etxek iban, esto txabola bat, karpinteruekaz eta orain hilekaz, da antxe bizi ginen etxeekin arte, ez zegoen, etxerik Gerniken. Eta urten ziren Gernika erretan, eta sartu zirenien barriro 2 urte eta erdi gero, dan apurtute ondino. Ez eban etxi, ez eban, eta, bueno, gogorra, oso gogorra. Baina, gure aitxitxek eta kibene, zera, etxe han eine obra apur bat eta, ba, bueno. Bizi egin den, bai. Bai, ja, pozik, aitxe eta magaz, egon ezkero, pozik. Amak oso txarto beren ama eta aitan falta eta etxeko falta. Eta aitxitxegaz topekeran, hori topaketa Hondarribiko zubian, edo zubi baten, esaten dut, ba oso emozionante izan zen. Ni aitari asko gustatzen jakon handik pasiatzea, eta hemen egon nintzen ni, da hor etxe horretan, hor bizi nintzen goiko aldean, eta hemen joaten nintzen bide honetatik zaldiaren gainean, eta holako gauzak kontatzen zituen, eta baina joaten ginen baten leku batera, beste baten beste puntako beste leku batera, hurrengoan hango puntako bestera. Baita, baina zu zer leku guztietan egon zara edo zer? Bai, ez nuen, ez zela zan kontetan, ildo historiko batekin baizik eta batalla, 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 batalla. Entonces, claro, yo, como muchos niños, oíamos la radio con aquella manta tapaos para que no lo oyeran los vecinos, y oíamos radio independiente, la Pirenaica. Y bueno, a mi madre igual se le hizo un poco más duro, porque mi madre estaba acostumbrada siempre, primero en la casa de niños, luego en la universidad, compartiendo habitación, fiestas, acampadas mixtas. Claro, vino a Arrigorriaga cuando se casó con mi padre, vino a Arrigorriaga, se casaron en el 63, a un pueblo donde mi abuela decía, aquí no se come hasta que no lleguen los hombres. Misa los viernes, cuando no sabía, no hizo la comunión, evidentemente, ni nada de eso. Entonces, claro, yo creo que a mi madre se le hizo más duro. Que mi padre salía y cuando llegó pues se ponía a hacer footing por Arrigorriaga. Y la gente del pueblo, porque decía a mi abuelo que hacía loco su hijo corriendo por el pueblo. Entonces me prohibieron. Entonces no podía hacer eso. Él preguntaba dónde está el polideportivo y para hacer deporte, decían, ¿qué? Y cosas así. Entonces, al final, pues fue, ¿qué hizo? Pues ir con mi abuelo a los bares. Entonces ahí estaba la biblioteca, la Casa Cultura, todo, en los bares. Mi aita manda la primera carta a casa, por lo menos que tengo constancia, porque el original lo tengo yo, debe ser hacia el año 46. Pues ten en cuenta que fueron el 37 y volvieron en el 56. Entonces se casaron allí, en el 54 les obligaron a volver a casarse. Cuando volvieron aquí, era como si todo lo que habían hecho allí no tenía ningún tipo de valor, ni la formación, ni nada de nada, ni los registros civiles, nada. Mi aita, que había terminado como ingeniero naval y mi ama como era en aquel momento médico ginecólogo, no podían acreditar, a pesar de que tenían todas las certificaciones, no servían de nada. Zapi, zapi! Ai!